Bertsoaren gaia iauteriak dira, eta gai hau aukeratu dugu Gauztaizko gazteak urtero hainbat ekintza antolatzen dutenez, eta iauteriak gertu daukagunez gaia hori aukeratu dugu eta gazteok hori antolatzen dugulako edo horregatik. Gauztaizko eremuotan izarra dugu muga, gazteok batzen garen unean, hazten da herriko duda. Lanean daude orain honetan, ezin dezakegu uka. Iauteriak badatozetan, guretan dugu burruka. Zorgino galerak dera, trajeak zurarutan, dantzan azaitezke, rosalin hartuta. Zorgino joan dunen laguntzaz, helduko dira plazara, rosalin zutara botatzean, angelarrea prestara. Errautzekin animak indartuz, gazteok dugu aukera. Hemendik aurrera bidea, egin dezagun batera. Appreciate it.